Gipuzkoako Foru Aldundiak, udalak, partaidetza eta ekintza komunitarioa izeneko trebakuntza tailerrak antolatu ditu ikasturte honetan, Gipuzkoako udaletako ordezkari teknikoei, politikoei eta herritarrei zuzenduta. Guztira, 5 trebakuntza tailer aukera eskaini zitzaizkien udalei. Partaidetzaren kalitatean sakontzeko 2. Ekintza komunitarioan sakontzeko beste 2. Eta herri txikiei espreski zuzendutako beste 1. Guztira 20 tailer egin dira 2023ko azarotik 2024ko maiatzera eta horietan 24 udalek hartu dute parte. Zehazki, partaidetzaren kalitatean sakontzeko 11 tailer antolatu dira Deban, Elgoibarren, Zestoan, Azkoitian, Aretxabaletan, Beasainen, Lazkaon, Zizurkilen, Pasaian, Lezon eta Hondarribian. Ekintza komunitarioan sakontzeko berriz, beste 5 tailer egin dira Zumaian, Arrasaten, Oñatin, Ordizian eta Tolosan. Eta azkenik, herri txikiei zuzendutako tailerrei dagokienez, 5 tailer egin dira. Horietan, honako 9 udalerrietako ordezkariek hartu dute parte. Belauntza, Legorreta, Baliarrain, Mutiloa, Idiazabal, Zerain, Segura eta Zegama. Parte hartzaileen profilari dagokionez, guztira 250 pertsonak hartu dute parte. 82 emakumezkok, 42 gizonezkok eta ez bitar batek. Horien artetik, gehiengoa udaletako teknikariak izan dira, 134 gain zuzen ere. Horiez gain, 85 politikarik eta 29 herritarrek ere hartu dute parte. Asebetetze mailari dagokionez, parte hartzaileek, landutako gai eta edukiak 8,2 notarekin baloratu dituzte. Trebatzaileek, ideiak argi azaldu izana, 8,7 notarekin. Saioen egitura, dinamika eta denborak 8,1 notarekin. Helburuen betetze maila 7,9 notarekin. Udal jardunerako trebakuntzaren baliagarritasuna 8 notarekin. Eta gaia lantzen jarraitzeko gogoa 8,3 notarekin. Saioaren balorazio orokorrari, berriz, 8,3 nota eman diote.